ospatuko dugu, Gipuzkoako EH Bilduko udalak konbokatuta daude mintegian, gonbidatuta, eta parte hartuko dute udaletako arduradun eta parte hartzeko arduradunak. Zergatik, bueno, asmoa daukagu lantzeko aurrekontua, 2014ko aurrekontua, landuko dira irizpideak, baino bereziki eta indar bereziarekin landu nahi duguna da, nola landuko dugun prozesu hori. Eta hor, aipatu nahiko nuke ez, bueno, herritarren parte hartzea lotzen degula bi ideia nagusikin, bada nola harremantzen gera, ez, erakundetik herritarrekin, harreman berriak sortzeko behar hori, eta bigarren ideia izango litzake boterea konpartitzea herritarrekin. Udaletatik oso importantea da, 2014ko aurrekontuari begira, egitea pentsatzen dituzten egitasmo nagusi edo proiektu nagusi horiek, ez, herritarren parte hartzearekin egitea. Orduan, hor kokatzen dugu, ez, aurrekontuen gaia, ze aurrekontuak dira udaletan urtean zehar egiten diren proiektu nagusienetako bat, ezta. Orduan, hori lantzeko orduan, hortan ari gera, oza, ez da gauza berria, badaramagu urte dexente hori lantzen, baino iruditzen zaigu baita ere poliki-poliki, ez, ba, bueno, herri batzuetan adibidez informazioa sozializatu egiten da, beste batzuetan informazioa eman eta proposamena jasotzen dira, beste herri batzuetan erabakitzeko almena ere ematen zaie herritarrei, ez? Sakonera desberdineko egitasmoak daude, eta gaurko mintegiarekin bultzada bat eman nahi diogu erabakitzeko almen hori indartzeko. Saioan zehar landuko dugu alde batetik zer diran partaidetzazko aurrekontuak, zer ez diran partaidetzazko aurrekontuak, ze hor ere, ez? Nasketa ugari dago, eta bueno, ze ematen dugun urrats horietan edo ekimen horiek ze irismen edo duten. Batzuk dira informazioa soilik emateko, beste batzuk dira informazioa eman eta ekarpena jasotzeko, nolabaiteko konsulta egiten da, baina beti ere erabakia udalarengan gelditzen da, eta bueno, nola badauden beste egitasmo batzuk, partaidetzazko aurrekontuak hain zuzen ere, metodologia zehatz baten bidez, ez? Eta partida bat mahai gainean jarrita, joko arau batzuekin eta herritarre guztiei irikita denean, ba hor bai, ez? Baita ere lortzen dela benetan herritarrek erabakitzea udal aurrekontua nolakoa izango dan, ez? Partida jakin batzuetan. Eta bueno, horretaz arituko gera eta nik uste dut importantea dela baita ere konturatzea, ez? Eta udal bakoitzetik datorren ordezkari horiek konturatzea, 60 udal baino gehiagok, ez? Horrelako urratsak ematen baldin badituzte, ze inpaktu eduki dezaken Gipuzkoa bezalako lurralde batean, ez? Ze, bueno, pues, iritsi gaitezke ukitzera nolabait lurraldearen parte eta udal gehienetan, ba, aurrekontuak egiterakoan herritarrekin kontatze hori, ez? Nolabait bermatu dezakegu eta hori izugarrizko urratsa da eta nik uste dut lorgarria dela eta hortarako ari gerala horrelako mintegiak egiten, ez?